sarraski izugarria izan zen. Herri oso bat suntsitu nahi izan zuten. Gizateriaren kontrako krimen ikeragarria izan zen Donostiko. Garai hartan Donostia hiri gotortua zen, harresiz inguratuta zegoen, da gaur egunean alde zaharra izango litzakena. Adibidez, ni beti imaginatzen, Frantziko San Michel mendila bezala. Hiri titulua zeukan, 17. mendetik, baina segitzezun izaten herri txiki bat eta pixkat militarra, esango genuke fortifikatua zen. Hizkuntza gaur egun adituek esaten dutenaren arabera iaia euskara esan nagusi baizik eta iaia biztanle guztien hizkuntza zen. Garai hartako donostiarren bizibide edo aberazbide gehiago zen merkataritza eta komertzioaren bidetik. Ez hainbeste erregeen edo monarkia baten privilegio edo opariengatik. Esta era la burguesía emergente y esta era la que en la guerra de 1793-95, en la guerra de la Convención, esta es la que intenta pactar con los franceses, los revolucionarios franceses, los convencionales, pactar una especie de pacto en el que Guipúzcoa fuese república independiente dentro del Estado francés, revolucionario francés. 1808 urtean Napoleonen tropak Peninsula Iberikan sartu ziren esanez Portugalea zijoazela eta baimenarekin. Baina dera okupatuz joan ziren, Geo Madrilea iritsi eta han... Uztailaren 7an, frantses guarnizioak ikusi zutenean aliantzaren tropak hurbiltzen ari zirela Aietera, Urguletik jetxi eta herritarrei era guztietako lanabesak konfiskatu egin zizkien. Hamaiketan hasten da, burrukaldia, Eskoziako konpainia abanguardian. 3.000 gizono etorri zian hori Zurriola aldetikan, ze ikuste zuen hori zala Donostiak zakan puntuik debilena. Badakigu zutean bertako jauntxoak alde intzutela, lehenago alde intzutela, nunbait ikuste zuten informatu zaude. Bertan geratu zirena zeintzuk izan ziren, herrixea, langileak, emakumeak, neskameak, ezin izan zutenak alde egin. Eta horiek izan zuten bereziki bortizkeria jasan zutenak. Zian, jendia hiltzen, etxe barruta sartzen, lapurketak egiten, emakumeak igualtzitzen ze adinekuak bortxak eta pila bat intzituen. Lehendabizi etxe dijoazte dena dirua eske, dena lapurtzen, eta usten dutenean egina dagoela, orduan etortzen dira beste batzuek atzetik eta sua ematen diote etxe hartaren. Momentu hortetik aurrera, Donosti guztiak zu hartu zuen, bakarrik gauzan, orduan Trinidade kalia zen, atoan abuztuko 31 kalia bezala ezagutzeneko etxe batzuk, igual 600 etxetatik, uste 540 o 300 erbat kiskelita gehatu zian. Orduan, Donostiarra gatu zian, ez erregabe. Oso gogorra izan zen, Donostiar suntzitutak editu ziren, baino adore izan zuten aurre eramateko, ingurutatik berriz bueltatzeko, etxeak berriz ere jasotzeko. En las dos guerras, Guipúzcoa fue una mera paciente de los intereses de tres imperialismos. Uno emergente, el francés, otro consolidado desde 1714, el británico, y otro en decadencia, el español.